Igande honetan asko dago jokoan, ezin da ezkerreko abertzale ezta boska bat ere etxean geratu, eta nola ez boskatu Euskal Herria Bildu. Fidagarriak garelako, Euskal Herriko bosgoraioa izango garelako, eta hirugarren arrazoia da Trifatxitok nahi ez duelako. Ezin da ezta boska abertzale bat etxean geratu, danok boskatzera boskatu Euskal Herria Bildu.